Bueno, Pitagorasen teorema oso garrantzitsua da trigonometriako ariketetan. Zuk dakizunez, hiruki zuzen baten, 90 gradutako angelua eratzen ari dira bi katetoen artean. Kasu honetan, A eta B katetoak, irudian agertzen diren letrak erabilita. Beste aldea hipotenusa izango litzateke. Eta hipotenusa da kateto biak lotzen dituena. B katetoa eta A katetoa. Beste aldea, beraz, izango da hipotenusa. Orain ikusi behar dugu zein dan erlazioa aipatutako kateto eta hipotenusen artean. Eta erlazio hori hain zuzen ere da Pitagorasen teoremak ematen duena. Pitagorasen teoremak esaten du kateto biak karratua kalkulatuta, kateto baten karratua eta beste katetoaren karratua, batura horrek ematen duela hipotenusaren karratua. Beraz, irudian erabiltzen diren letrakin, C berbi izango litzateke A berbi gehi B berbi. Orduan, nolako egoerak aurkituko dituzu hiruki zuzen baten gainean trigonometriako ariketetan? Bueno, kasu desberdinak egar daitezke, baina oso erraza da ebaztea Pitagorasen teorema erabilita. Zenbait kasutan izango duzu ezezaguna hipotenusa, edo beste kasu batzuetan izango duzu katetoetako bat. Demagun adibidez, hipotenusa ez duzula ezagutzen, beraz C berbi ipintzen dugula, eta kateto baten neurria bai, eta bestearen neurria ere bai. Demagun, 5 eta 2koak direla katetoak. Orduan, faltatzen den datua, hipotenusaren balioa, kalkulatuko genduke errokarratu bat eginez. Baina, kontuan izan, ezin duzula 5 eta 2 errotik atera, naiz eta berbidurak izan, beraien artean batura bat dagoelako. Lehenengo egin beharko duzu, 5 berbi gehi 2 berbi eragiketa, kasu honetan 25 gehi 4 izango litzateke, erro barruan geratuko litzatekena, eta C izango litzateke, erro 29. Zenbakia emaitza honetan, balio positiboa hartuta, neurria dalako, izango litzateke, gutxi gora bera, zenbakia martar bat, 5 pikoko. Orduan, zenbakia martar bat eta positiboa izango da lortuko dugun emaitza. Ez bada, zenbaki osoa behintzat. Beste kasu baten aurrian ere egongo gara, eta demagun hipotenusaren balioa 7koa izan da, ezagutzen duzu kateto baten neurria, baina bestearena ez. Eta bestea dela B izenekoa. Nola lortzen duzu beren balioa? 7 berbiri, 3 berbi kendu behar diozu, atalbietan 3 berbi kenduta, eta B askatzeko, orain ere, errokarratu bat egin behar dugu, eta erro barruan, edukiko dugu berbiduren arteko kenketa, lehenengo egin beharrekoa, erroaren emaitza, urrengoa izanez. Kasu honetan, balio positiboa erro 40 hori izango da, faltatzen den katetoaren neurria.